Gora musika erraldoia, 54 erraldoiek, dantzariek eta La Pamplonesak ikuskizun eskainiko duten Nafarroarenan. Esnaola kontseilaria berretxe egin du gobernuak planetarioko kupula eta Tornamira aretoa berreskuratzeko egin duen apustua. Nafarroan 2024an barne produktu gordinaren urteko batez besteko hazkundea 2,7% izan zen. Hezkuntzak berretsi du gobernuak institutu bat eraikiko duela Valle de Keileseko udaletako ikasleentzat. Iruñeko udalak 51.000 euro baino gehiago inbertitu ditu Anelier pasealekuko haurrendako jolasguneko lurzorua berritzeko. Gaur arratsaldean 2025eko bigarren auzo eztabaidagunea eginen dute Sanduzelaien ikastetxe publikoan bilduko dituzte herritarrak. Palestinako erresistentziari buruzko solasaldia aurkeztuko dute Ortziralean Elizondon. Gora musika erraldoia ikuskizuna aurkeztu da ekainaren 8an izango dena Navarrarenan. 54 erraldoi, dantzari eta La Pamplonesa izango dira bertan. Prentsaurrekoan izan dira Montxo Iriarte, Anela elkartekoa Joana Aramendia Odei eta Ilargiren ama. Urko Oskoz, Gora musikaren aldetik, Jesus Garisoain, La Pamplonesako zuzendari ordea. Maider Beloki Iruñako udaleko zinegotzia eta Javier Martínez Nafarroko Rural Kutxako gizarte ekintzakoa. Babesleen ordezkariak ere bertan izan dira Caja Rural, La Morea, Akari Gastroteka, Osasuna eta bar. Alboko esklerosia amiotrofikoa ELA eta batzen gaixotasuna, hau da nervio sistemari eragiten dion herentziazko nahasmendua dituzten pertsonei laguntzea da ekainaren 8an Iruñan egingo den ekitaldi solidarioen helburua. Gora musika taldeak 7 konparsetako 54 erraldoi bilduko ditu Navarrarenan eta 10 dantzarik eta La Pamplonesak parte hartuko dute. Lortutako onura guztiak Anela eta Odei Ilargi elkartentzat izango dira, pertsona horiek laguntza eta aholkularitza ematen jarrai dezaten. Maider Beloki Unzu Iruñako udaleko kultur jai hezkuntza eta kirol zinegotzek aurkeztu du ekitaldia. Gora musika taldeko Urko Oskoz garde antolatzailearekin batera. Prentsaurrekoan Javier Martínezek ere parte hartu du Nafarroko Rural Kutxaren gizarte ekintzaren ordezkari gisa. Ekitaldi kultural eta ongitzazko horren laguntzaile nagusi baita. Eta 5.000 euroko ekarpena egin dio 2 elkartetako bakoitzari. Era berean Alberto Armendariz, Anelako kidea eta Joana Arame, Odei Ilargi elkarteko sortzaileak hartu dute hitza. Elkarte horrek baten gaixotasuna duten seme-alamen izena du. Elkartasun ekitaldiak San Fermin espiritu nabarmena izango du, non La Pamplonesa udal bandak funtzesko papera jokatuko du. 7 konparsetako erraldoiei lagunduz. Zehazki, Mendillorri, Burlata, Tarrabialde, Zarra, Barañain, Espelur eta Bidasoako erraldoiak konparsak joango dira. Gainera antolatzailek zuriz eta gorriz bertaratzeko eskatuko diote publikoari. Besta San Ferminetako giroz bete daran. Besta ordu bete iraungo du eta tarte hontan abesti ezagunak joko dira eta dantzak egingo dira. Gainera, hainbat sorpresa eta zozketa izango dira ikusleen artean. Sarrerak 14 euro balio du, gehikudeak eta gastuak eta zozketarako 2 txartel ditu. Pista izango dena guretzat, erraldoientzat, dantzarientzat eta guretzat, eta aforoa jarri dugu 8.000koa. Orduan, lehenengo astean saldu ditugu 3.500 horrela, eta orduan webgunean, Nafarroarenako webgunean, hor bertan izan dituzue sarrerak salgai. 14 eurotan, eta hortikan 2 euro dira zozketan sartzeko. Horia, nahi dugu jendea eroso egotea eta ikustea, eta orduan guztiak pistan ongo dira eta publikoa goian. Azkenan eguraldi hona hango denez, piztu nahi dugu esentziari, San Ferminetako esentzia hori. Rebeka Esnaola Kultur, Kirol eta Turismo Kontseilariak bisitatu du asteartean Iruñeko planetarioaren barnealdera. Urtarrilaren 14an izandako sutearen ondorioz, instalazioak izan dituen kalteak bertatik bertara ezagutzeko. Bizitan, kontseilariak Tornamira aretoak eta kupulak jasan dituzten kalteak egiaztatu ahal izan ditu. Suteak gehien kaltetu duen eremua izan da eta kaltetutako aldeak berreskuratzeko eta planetarioa bizi berritzeko proiektuan aurrera egiteko gobernuaren prestutasuna berretsi du.
Nafarroko ekonomia 2,7 hazi zen 2024an, duela urtebete baino 8 gehiago eta iraileko kuadro makroekonomikoan aurreikusitakoa baino 5 gehiago. Barne produktu gordina 0,5 hazi zen Nafarroan aurreko hiruhilekoaren aldean eta 2003ko laugarren hiruhilekoaren aldean. Datu horiek aurreikuspena gainditzen dituzte bai exekutiboarena bai kanpoko erakundenak. Jose Luis Arasti Ekonomia eta Ogasun Kontseilariak Nastat Nafarroko Estadistika Institutuak asteazkenetan argitaratutako datuak aztertu ditu gobernu bileraren ondotiko prentsaurrekoan. Aurrerapen tasa handiak dira nabarmendu du eta Nafarroko ekonomiak urteko azken hilabetetan pulsu hori eusten jarraitu duela ziurtatzen dute. Espainia osoari dagokionez, Institutuak argitaratutako hiruhilekoko nazionalaren datuek erakusten dute barne produktu gordina 3,2 igo dela 2024an eta horrek erran nahi du azken hiruhilekoan 0,8 igo dela. Ildo horretan, Arastik nabarmendu du aurrerapen tasak leunagoak direla Nafarroan, baina jardueraren erritmo edakorra bizkortuala murriztu eginda Nafarroko eta Espainiako barne produktu gordinaren arteko hazkunde diferentziala. Europar Batasunarekiko alderaketa bera eginez hazkunde abiaduran alde handia ikusten da eta Nafarroko barne produktu gordinaren abantaila progresiboa Europakoaren aldean euroguneko datua baino 2 puntu handiagoa baita. Jimeno Hezkuntza Kontseilariak Ablitasen baieztatu duenez, Nafarroko gobernuak derrigorrezko bigarren hezkuntzako instituto bat eraikiko du Keiles Araneko udalerrientzat. Hezkuntzako zuzendari nagusiarekin eta departamentuko azpiegitura eta hezkuntza antolamentuko arduradunekin batera, Jimeno Ablitaseko kulturretxean elkartu da Murtxante, Kaskante, Ablitas, Monteagudo, Tulebras eta Barilaseko alkatekin, eta herri horietako aurre eta lehen hezkuntzako ikastetxetako gurasoen bozeramailekin. Derrigorrezko bigarren hezkuntzako instituto berria eraikitzeko jarraitu beharreko urratsen berri emateko. Jimeno Kontseilaria baieztatu die hezkuntza departamentuak dagoeneko erabakita duela institutu berri bat eraikitzean, Valle de Keileseko udalerrietako bigarren hezkuntzako eta batxilergoko ikasleak hartuko dituena, eta orain Tutera hiriko institututora joango direla joaten direne ikastera. Kontseilariak hilabete hauetan herriberako toki arduradunei aurreratu dien erabaki hori esker, Ibai Ertzeko udalerrien matrikula orekatu ahal izango da, arreta orokorra hobetuz eta haien gunen kudeaketa erraztuz. Gaur egun Murtxante, Kaskante, Ablitas eta Monteagudoko ikastetxe publikoetako 600 ikasle inguru joaten dira Tuterara derrigorrezko bigarren hezkuntza ikastera Benjamin de Tudela eta Valle del Ebro institutuetan. Hezkuntza sailak eskolatzeari buruz datozen urtetan egingo dituen azterlanek institutu berria eraikitzeak gomendatzen dute. Anelier pasealekuko aurrendako jolasguneak lurzoru eta jolas berriak ditu. Iruñeko udalak 51.000 euro, baino gehiago inbertitu ditu gune hori berritzeko. 378 metro kuadroko kautxuzko lurzoru berria jarri dute, bai eta aurrek ongi pasatzeko hainbat jolas berriare. Hirigintza gerentzia eta batzordea atzo goizean izan dira jolasgunea ikusten. 2024ko azken hiruhilekoan hiriko hainbat tokitan egineko obretako bat baita. Guztira, Iruñeko udalak aurrendako 7 jolasgunetako zoladura berritu ditu eta 128.000 euro baino gehiago bideratu ditu horretarako. Anelier pasealekuko jolasgunean lehen zegoen kautxua kendu dute, jolasak lurrera ongi lotu dituzte eta kautxuzko zoladura jarraitu berria jarri dute. Lurzoru berri horrek lodiera egokia du eta ongi betetzen ditu indarrean dagoen araudiak erortzeko altueren arabera zehazten dituen baldintza. Gainera, jolasen malguki berria jarri dituzte eta parkearen erdian dagoen egurrezko jolasa ere bai. Motherplay esel enpresak egin ditu lanak, ura baita obren adjudikazioduna, Kontenur eselerekin batera, hiriko hainbat tokitako aurrendako 7 jolasgunetako zoladura berritu dute azken hilabetetan. Gaur hortzeguna bigarren auzo eztabaidagunea eginen da San Jorge ikastetxe publikoan. Bizi lagunek parte hartzeko batzarrean 9. erronda izanen da beti bezala,
6:30 hasiko da bilera eta 90 minutu inguruko iraupena izanen du. Borja Izagirre Larrañaga auzoko zinegotzi izanen da eztabaidagunearen burua. Aitziber Kanpion, Ganboa, herritarren partaidetzako eta euskerako zinegotzi bereixiak lagunduta. Sandu Zelaien lehen aldi berean eginen dira bilerak eta 3 eta 12 urte bitarteko haurrendako eztabaidagunea toki eta ordu berean. Haurrendako eztabaidagunean ateratako ondorioak auzo eztabaidagunearen amaieran aurkeztuko dituzte, auzori eragiten dioten erabakietan haien ikuspegia aintzat hartzeko. Eztabaidagune nagusia zuzenean ikusten alko da Participa Pamplona YouTubeko kanalean. Auzo eztabaidagunetan entzumen urritasuna dutenentzako irisgarritasuna bermatzen da. Hortarako keinu hizkuntzen interpretrea, estenotipia eta begizta magnetiko erabiltzen dituzte. Hala entzumen urritasuna dutenek ere aukera izanen dute eztabaidagunera joan eta modu aktiboan parte hartzeko. Entzumen irisgarritasuna Eunate eta Asorna elkartek bermatzen dute. BDZ Nafarroak genozidio bat 76 urteko erresistentzia solasaldia aurkeztuko du urtarrilaren 31 ortziralean, arratsaldeko 7 Baztango liburutegi publikoan. Palestinaren okupazioa eta kolonizazioa izanen dute solasgai. Suetenak ez dakar genozidioaren amaiera, zergatik iritsi garen egoera hontara eta zer egin dezakegun irtenbidea aurkizteko azalduko dute aurkezpen hontan.